Samamez Barriko lanak ikusteko modurik onena airetik da. Euskal Telebistako helikopteroaren bitartez grabatutako irudiak ikusgarriak dira. Atletiken zelai berriaren eraikuntzaren gaur egungo egoera zehatza aztertzeko aukera ematen dute. Bi aldeetako eta ate oste bateko armaien egitura eginda dago. Altuerarik garaiena hartu dute dagoeneko. Bere gainean estalkia jartzeko lanak prestatzen hasi dira. Guztira, 53.000 ikusleentzako lekua izango du Samamez Barriak. Berdegunea jartzeko esparrua ere kokatuta dago. Oraingo katedrala kontuta hartuta ez da noranzko berean egongo, perpendikular baizik. Eta horren bestez, oraingo estadioaren alboan dagoen bidea eta armaia nagusia ere kendu beharko dute Samamez Barria bukatu ahal izateko. Denboraldi oso batean, ate osteko hori gabe jokatu beharko du Atletikek. Urte horretan, gaur egungo bazkideekin beteko dira ia eserleku guztiak. Ez da zehaztu, baina hemendik urte betera, 2013ko irailean, Atletikek zelai berrien jokatu ahal izango duela uste da. Samamez Barria, oso harin hasten ari da gaur egungo katedralaren alboan. Eta Barriaren estenaldia bate egingo du ziur aski, zaharraren gaur egungoaren mendeurrenarekin batera.